aste honetan hasi ginen, ja dirudi hilabeteak pasa dirala, baina ez oso gutxi pasa da. Bartzelonara jun ginen, furgoneta Kurdistanik datorren furgoneta horren bila, eta astelenean Tafallatik hasi ginen, egin dugu Nafarroa, Iparralde, Gipuzkoa, gaur Araban bukatuko dugu Gasteizen, eta asteburuan Bizkaia egingo dugu Bilbon bukatzeko urriak lauean, akzio ekintza nazionala handi batekin, egun osoa, manifestazioa, herri bazkaria, kontzertuak, gaueko 10ak artean egongo gara, eta bueno, gailegak etorriko dira karabanaren bila eta jarraituko dute, ba, Asturiasen ere geldituko dira, egingo dute Galizia, eta Portugalen bukatuko du Lisboan. Lisboarako 245 pertsona ditugu apuntatuta Euskal Herriatik, izen ematearekin gainezka gaude, 5 autobus jungo gara Euskal Herritik martxaren bukaera ikustera, eta nekatua gaude, baina egia esan poz-pozik, bueno, Bergarako harrera gaurkoa ba hori, oso handia zan, bagenekigun Bergaran mugimendu asko zegoela, asanblada potente bat zebilela, eta ikusi dugu herria osoa plaza hartu du, tabernak lemekin, herri osoa dekoratua, lan izugarria egin dute, eta nabarmendu dira martxa osoan herri honen ekimena, oso pozik gaude. Ba, bueno, martxia jarreria indotza, herritik ba, eragile ezberdinak kinu bat eindozkue, eta gero ba, hau izan da, prestauta zeukoun ekitaldixa, eta ontxe... Bai, ontxe ordu bitxerritan bazkaldu ehingo, eta irutartiak artere ongo gabazkaltzen, da gero atzalderako prestaudu antzeslan bat ehingo dabe, dantza batzu behukiko itxugu, eta bueno, giro hona ehingo da. Bai, eta gero atzaldeko seiretan ehingo da Woman in Black performantza. Bilera bat deitxu zan, aurkezpena intzana emakumien mundu martxakua, eta ba, Debagoieneko talde guztiak elkartu gai biligalanean. Bai. Azpimarratzean nahi dugu, pixkate, mundu martxia Debagoienara ailegatzeko proposamena izo eskuenian, ba, danun artian batu ginala, erabaki ginuala martxia Bergatik epazauko zala, ba, igual ikusi ginualako herririk aproposena zala, baina bueno, azpimarratzean nahi dugu, danun artian eindako lan bat dala, eta bueno, nahiz da martxia hemen dipazau dan, ba, hilabete osoan ziar, ba, igarriala martxian eragina ba, eskualdeko herrialde desberdinetan. Da, bueno, hemen egonga azkenean Bergako martxanterak talde feministia egonga, baina bueno, aspaldian ba, beste mugimendu batzutan ibilitzako emakumeak egon die, norbanakoak, eta bueno, elkartua emakume desberdin mordua, eta danon artian egindako lana izan da gaurkoa.